eskerrezko dugu guztiei, hemen gauden dikatabio, eta gaur eguna da. Egin dugu challenge bat. Challenge hau, eta ikustea bideo bat, eta jarrein tenkuna. Proba bat egin bardu kalean. Ja, bueno, hasiko gara. Hasten gara, eh? Ia, hasten da. Zirin bat. Ja, hemen dago zaio dio. Azten gara, Bueno, dice, ¿no? Vale. Un chote, ¿no? Bueno, dice, ¿no? Vale. Vale. Momentu zerdika aldi bat jazorriendo. Momentu zerdika aldi bat jazorriendo. Bromak baino lehen, hendika egin dugu trikset bat. A ber, hendika egin. Beste bat hendika? Kaixo berriro eta urtsi ez dit esan nori ekin behar diot broma. Orain, orduan egingo diot berari. Artuko dut hau. Eta hau. Eta nola bera dago zista emate, zista hartzen, botako, oza, esango diot beraz natxea. When I need you the most, so don't let me, don't let me.